Egoitz Txurruka nauzue, Euskaldunok dugun sukaldari izena eta izana balioan jartzera datorren saltxeroa. Sukaldari berririk onenaren saria jaso duen Javi Riberok eta biok sukaldean gurpilen gainean jarri eta Euskal Herrian barrena ibiliko gara. Mokofinenen gaitasunak eguneko egunean jartzen dituen saioa duzue hau. Sukaldaritza lehiak eta ibiltari bakarra munduan. Hemen da zuekin Gastronomadak. Ai, Ari! Ama, 3, 2, 1, astindu zutondoak. Gastronomaden motorak martxan. Gaurkoan, kostalden egingo dugu geldialdia, Bermeon, Bizkaiko Busturialdeko udalerri zoragarriak. Igaro bide honetan garrantzi handiko elementuak ditugu eskura, hala nola, arantza eta ondare kultural oparoa, bejondeigula. Az gaitezen lehiaketarekin, ona hemen, txinpartak ateratzera gatozen gure partaideak. Lara eta eder gara, lagunak txikitatik, nire akaslea naiz, eta nik uste dut, igartzen dela zer den eder, ez? Ni diseinatzailea naiz, eta, bueno, ona gatoz glamurra ekartzeko. Bai, sukaldatzera goxo, pomposo eta elegante. Haupa, tarik eta peska gea, launegea, kuadriako, eta Goierriko herri politenan biziga, Iria Zabalen. Guztela, herri politena. Sukaldaritzako pasioa pizka soziedati datorkiu, kuadrian da laun artean asko juntatzen gara sozidaden. Ta ni eta peska honea iraztea torri gea. Irazi berre, hurre! Ni Irune naiz. Ni Leire naz. Bai, Bilak Arratikoa gara, eta esan beharra daukat, sukaldaritzan kimika oso garrantzitsua dela. Bai, eta ni nabil ikasten eta lanean farmazia arloan. Eta nik kimeka irakaslea naiz, así que ojito gugez. Zenbat gogonak anago esateko, lehiakideak ongi etorri Gastronomadak saiora. Eskerrik asko. Zemuz gabiz, dan ondo? Ondo. Urduri ala zer, ala dana. Tensioa. Guantxa, ja, berri, urduritasune golak hasi da, ja, tensio puntxun, gaude. Bueno, esan dakue, Bermion gauz, Euskal Herriko tokirik politxenetarikuen, soberan aski ezaguna, talentua sobran dakagu, herrixen, eta Baion tanbe bai. Javi Ribero, ongi etorri lagun. Plazer bat, Zemuz gabiz? Eskerrik asko, ba, ondo. Gogoz, aurretik handakagun udara gozatzeko. Badakizu nun sartu zen? Seur dakaten gauza bakarra, ondo pasako duen da. Anima askorekin gatoz eta guzti emateko. Bai. Eta irabazteko. Bermeon gaude, gure gastronomiaren altxor zoragarri batean. Eta atzen daukazuen portu honek sekulako emana dauka. Baina hemen emana, zuek behar dezue, zemuz moldatzen zate sukalden zuek. Egia zen behar dugu edo. Moldatzen gara. Sozidaden ondoan, bakigu zein behar deunan, hemen zuen aprobau eta hori igual laitea ja beste kontua izangoa. Eta geure bizkatxarrak, ezauzti, arrainakin da ondo moldatzen diazela, doradi eta makaiu eitzen. Abantaien bat izango da hoi, susmoik. Hori espero. Nik uste urdinekoi beldurre sartzeko, despistatzeko iten nahi diela. Kaleko ume dielako, oi garrai eta zasko ez die jakingo. Adi, danak, gaurko abentura hontan, bikote bakar batek irabaziko daualako. Zesari irabaziko zue? Uda guztixan ziar, neure txef pertsonalak izetie. Zoragarria, benetan polita, Ni gustora gongo nitzateke, uda osoan txurruren etxean. Ke ba, Berak nahi badu. Hiru bikotiak eta sarixe hause izango da. Michelin izarduneko jatetxe batean afaixa, eta 5 izarretako hotelian egon alisa. Hori da segun sarixa, bai? Hori da helburua. Premiazo. Zaion bargara, irabazi begu, bai edo bai. Az gaitxezen lehiaketakin, lehen probakin. Javi Riberok prestatutako jakisa, ala platerra, itxu-itxuan probauko zue. Begizetako mozorroak dituzue mai gainien, jarribiko zue, eta ezingo duzue ez ikusi. Azken aholkun bat, Javi, ala dana prest. Zentzumen guztik, aplikatu, pentsatu, gaztia, garratza, testura, krematxua, kurruskarik dauden saiatu detektatzen elementu guztiak.
Arrainak eta saltzak atzo Googleen, taka, mamari deikaia nola egiten ziren txipiak, bada espada, bueno, kuadro bat izan zan atzo. Guegon gara, aste bat entzaiatzen, osain dodaz, lehenoko aldiz, marmitako bakalauana bizkaina. Salmoneteak beba indogu, Bai. lubina... Javi, geure txanda da, zeure txanda da, hobeto zan da, lehiakideek ez da ikusiko, baina etxekuek bai ikusiko dabe, ze plater ekarri dozu? Guazen ikustea. Wow. Itxura politia. Itxura darra daka. Itxura politia. Dastatzeko gogare sartzen zaigu guri. Errexe emoten dau, baina ez naban esan gozo errezatanik gitxinez biztaz ikusi geinkena. Gehiegi esan gabe etxetikan dirudiena, baino lan gehiago daka honek. Agian arrainen bat, bakaioa... Marmitako nidean etorri ga, a ber. Marmitako plata ikasita etorri ga. Lehiakideak, findumokoak eta dastatu aurrera. Eder, irikiagoa, usaindu lehenengo, harrapatzen zaio, usai pixkat, Bai. poratu pixkat, a ber, pixkat. Lasa, erori gabe. Guztia bota dut lurre. Oso txikia zen, da Bai. gainera, erdia Zaporeaz. lurrea joan da. A ber, monkau txiki bat, Erritxika ora. Nik uste dut dela pintxo moduan, ogiarekin. Bai, oinarria hogia zen. Bai. usaindutarik lehenengo, Ni gusai geziot hartu ez da. saiatu elementuak detektatzen. Oso ona zeu, oso amarra zeu baita. Zoze karnosa dala pentsau dut. A ber, hauak geixo irikimote. Hori. Seguru nik zapatu gabetan... Haure dana barrua, haure dana barrua. dagoela peskak, baina gaur... Ba, nahi etorri zait, ez da, Donostiarra tankerakora, txaka maionesakin izan zeiken zerbait, baina era galduta geratu naiz. A ber, ba. Ui, hori kris-kris. Jonek mokau bat utziu, pista handia emango dio nahi igual, ukarako. Krontzi indu, ordu nire ustez da, edo hojaldrea, edo gehi frijitu, eta goian maionesa uneko egun, eta nire ustez arrotze gozie esatitute. Probaot eta nik pentsaot, hau da antxoa fijo. Nik makaiu esango nuke. Baina makai hauen testura da desberdine. Da antxoa seguro. Bueno, ba, dastaketa listo einde, lehiakideak mozorruek be kendu alde dituzue mesedez. Egunon barriro, argixe ja ikusi alduzue. Zeran ikusi dituzue zeuen buruak, ala hauak hobeto zan da? Ni larataz fidatzen da. Ni uste dut ideia gutxienez orokorra bai dagoa dela. Argi daukat, porrua daukala. Eta ni? Hori da, argi daukan gauza bakarra. Eta ni piparra, Pipar berdea. pipar gorria. Uste dut dala, bakai haue, pipula eta pipar berdekin. Eta oin importantiena, helduko da, erosketak egin beharko dituzue. Adi, bikote bakoitzeko, 15 euro eukiko dituzue erosketak etxeko. Bueno. 15 euro. Nahikoa dia. Eskaz. Produktu bakoitzatik pixka deosi beharro. Sobran, ez, baina iritsiko zaizuen oski, prestatu beharrezko hori bakarrik erosi. Ezingo haitu pasau kantitaten. Xurrek ibili beharko dira erosketa bat. Justukoa. Lehiakideak, eta hause be oso importantie da, 40 minutu eukiko dituzue erosketak itxeko eta ona bueltatzeko. Eskaz? Eskaz. A ber, jara Hau ikuntza bai, hau bai. Interesgarri. Hau Diru eskaz, denbora eskaz, Dena eskaz. dana eskaz. Eta ideak eskaz, Baina ontxe. guretzat. Nire ustez estrategia, oza, peskataz ez naiz fio, ez, nire ustez tipo horrek asko daki. Ona, gure inguru ontara, zona ontara etzen dan lehenengo bikotiak aparteko abantaia bat eukiko dau. Joetia, hori barrez. Baina, denboraz kanpo heltzen den bikotiak penalizazio bat jasoko da. Ze uste duzu izango dela bentaia? Denbora, Bai, ez? bai, Uste dut baietz. bai. Kontuak kontu, puntuak puntu, Hanka Karin, Patrika Bero, ekin! Baina zelako korrika, Barea! Nire, sartu! Fruteria, bihar. Fruteria bia, lehenengo fruteria bia barra. Ea ba, etxekuak, lehiakideak erosketak itxen dabizen bitxartian, geuk errezetan klabiak eta nundik norakoak esplikatuko dutzu eguz. Bueno, neuk biharrian hobeto, Javi, zeuk, Balkoaraziko dugu, lehenengo goza, zein da errezeta, antxoa mila horri bat. Lehenengo osagaia, protagonista eta garrantzizkona, Bermeoko antxoa. Bermeon gaude, eta nola, bertako erregina. Bigarrena, piperra, pipar morro berdea. Gaztaurdina, arrautzak, limoi pikin bat, batxuia eta kuiatxoa. Ogia eta maionesakin bukatuko dugu errezeta, eta hoi diak gure osagaiak.
¿Mayonesa sabéis cómo se hace? La mayonesa, huevo, aceite. Vaya, se la envíe huevo lan entero, eso hay que quitar yema o algo. No entero. Sorry. Vale. Fruteria hemen utze hor. Bai. Mayonesa pizkatzu bat emango? Mayonesa. Bai, sobretsuak edo dituzu? Ez ebez? Eta edaluntze batetan edo zeuzer horretan, bai. Perfecto. Maravilla. ¿Qué necesitas? Esan. Huevos. Huevos. Huevos, ¿cuántos? Sí. 4, porfa. Sí, por si no sale mal. Jo, panaderia behar diago bidazteko. Bai. Hecho fruteria. Itxita, hau! Errezetakin hasiko beha, eta lehenengo pausua hortako, antxoa kontserba daukan olioi berreskuratu eta maionesa egin. Betu, gu maionesa egin badako, baina olio geixo botako jo zuek ikusteko. Eta zuk uste, ingo da biela etxeko maionesa bat honek erose biherrien, hartu baldin badabe, behintzat. Claro, hori beste Asko arriskatzi izan leike, hemen gero ikusiko du, denbora nola premiatzen, betu, ze maionesa zoragarria, ze brillo politiaukan, eta hemen antxoan zapore guztia dakagu. Seiko dugu, betu, bigarren osagai bat, klabea, krujiente puntu bat eman aldera eta despistatu dezaken are bai. Nik uste, nire ustetan, kalabazina ez duela asmatuko. Ordu, nik kalabazina jarri diot, olako xafla txiki bat, bi parte berde dauzkena, zuritzekoakin, denboraik ez galtzeko, modu hontan dakau, xafla homogeneo bat. Hirugarren osagaia edo gure pintxoan oinarria. Ogia, ogi prejitu bat, barra batetikan, xarra bat prejitu, eta ni, baztarrak enduzkiot. Gure errezetako beste osagai bat txurru. Wow, ozen, Gazta urdina. neuri gazta asko gustatzen jata, Bai. Eta fuerti baldin bada... Parte bat, honek zapore nahikoa emango dio. Beste osagai klabetako bat, kaso hontan, pintxotan tradizio handigoa daukena, pipar morro berde bat, nik ustean bezala, eta ingo du, denbora galdu gabe, xarra bat atea, eta betu, zuritzeko modua, hartu puntak, dazkaten lau lerroiek eskibatu, eta zuzen-zuzenen hau prejituko dugu. Betu, hola xeutziko dugu, prejitzen zartain suabe-suabe, eta azala kentzeko modun daun momentun, piperra modu hontan gehatuko zaigu. Hau izango da, gure beste pintxonetako elementuak, betu, zeitxura politxa. Osa, holan geratuko zan. Hola geratukoa. Nik ez diot ezer gehioen, prejitu azaletikan, eta, azala kendu, azala erreta da honian. Orduan hasiko naizia elementuk mozten eta pintxoa montatzen. Edarto. Eta modu honetan ja, kalabazin xafla pare bat, gainean dazkau, perfecto. Segidan, piperra, joku berdinengo dugu. Ezken honek mila horri izena daukea, eta mila horri izena daukenez, kapa batzuk, inberdizkio honi. Gure antxoa, haure zatituta jarriko dugu, parteik, politxenak erabiltzeko, eta hau ez da bota beharrea. Betu ja, zeitxura politia daukean, gure pintxotxuak, gure maionesatxua, gainetikan jarriko dugu. Eta arrexia moten da, baina? Eta, gure arrautze goxia, hau da, 10 minutu zegositako arrautze goxi klasiko bat. Honek ez daukez, sekretuk ez misterioekan. Arrautze goxi eta birrindu. Hortxe. Itxura erra, Azkeneko gitua. Usaimenare, eman dio, usaitzeko, hau bateako zioen, baino, nun jarri eta nola jarri. Zitriko puntu hori huel sumatu dabe, baina... Claro, hau, limoiakin olimakin izinke, bai. Berdin, laranja erabiltze badu ere, puntu positibo bat izan leike. Kombinazioare politi izan daitekelako. Hortxeak hagu. Gastatu duen mokautxoa. Familia, hortxeak azue, antxoa milorria, ikusi biko da, lehiakideak zeitzen da bien. Pipar horiek ez, piparrak. Bai? Ez? Ez dakit. Ni pipar gorrian zapore hartu dut. Fijo que ba, ezen gozoa. Zer hartu behar, piparra... Batekin nahiko. Otako bat. Nahikoarek, batekin. Bat, eta tipola otako... Ez, tipula normala txok. Ez, egolinoa, otakoa. Hartu hori. Berdea... Eta, kinpuia hartzagu. Bai. Hori. Txaka. Ostras, aldatza! Baitu gire. Aldapan gora, pausari pauso, aldapan bera. Aupa. Ogi zati txikitzu bat. Gezet, badazpadan be. Zen bat? 58 zentimo. Alko zindun emon ogi zati bet mesedez. ¿Tenemos que dar algo? Vale, gracias. Zen bai da? 58. Ahí va. Diru gazta beste, bengo nintzen. Ja,
guaz, uste baino txarra, Super txarta guaz, herri. Makalau pintxo bat dago hor, eta guk uste dugu erabili duten arraina makaloa dela. Hemen tipikoa zer alda izin? Tipikoa egaluzea. Venga. Osi dia bai, bakaiagoa, piparrak. Ogi hartu dia baita. Poleare bai, ikesan dituna goitu. Koen leia. Zenbat? 6,89. Teko guz bederatzi eurotia. Eta zertateako ogi eta. Txama, izkorri aiga, korritzen! Un problema puede hacerte sufrir. Bertura eta hori erosio hau, ez? Bai, esker gauzka botaten. Me estoy bloqueando, venga, bai. Lo más fácil es Saber decir Hakuna Matata. Aspaldi hainbeste futi jimeren. Zenbat 2 minutu? 3. Sprint. Vale, eskerrik asko. Gero arte. Bakaio alduko da, pues de aquella manera. Ara, lehenengo gaituen da zuzertako bali. Esto está ganado. Nik uste dut ez dauela inor. Venga, azkeneko sprina. Bueno, txukorrika datoz ja, Talde berdia lehenenguek. Lehenengo bikotea iristen, Zorixonak bikote. Ama, kontu zeden, Pero ya zela jauzi, Ez dakit, baina jauzi bada, ja txarto hasi de sukaldatzeko momentue. Bai, hori egie da. Bikote abantaia, zeuena da Zorixonak. Lehenengo! Brutala. Total. Osea, unexpected. Oiga, lehenengo aio berdiauta. Ai. Ai, leire dia. Idia Zabal, venga! Tarik Peska, bigarren postuan. Bikote, denboran barruan zauzie, beraz, Zorixonak. Hoi da, eskerri asko. Joder, macho, kaulan mar. Gara, azkena. Hirugarren postuan eta Podiumean. denboraz kanpo. 53 minutu egin dituzue guztira. Baina hirugarrenak ez gara geldituko, Beraz, penalizazio bat egiko zue. Bai, bueno. Zuek 5 minutu berandu hasiko zarie. Bueno. Bai? Ni urbildu egingo naz, ipintzeko urduri lan begituten, Ba, hori ondo etorriko belarria. jaku, estrategia ipindeko eta besteak desestabilizatzeko. Bikain. Hori ba. Eta zeuentzako abantaia, Denbora gehiago? A ber, telefono dei bat bilalko duzue. Nahi zuten pertsonai. Familia, lagun, kuadrillako, edo... bueno! Bai? Berdin gelditzen gara. Ni heldu naizenean, abantaia astuta. Claro, adrenalina, lehenengo, agoa. Baina neskak, plater batekin iritsi zate, plater horretan zekarri zuen. Bueno, Ba, hemen ekarri dugu ogi zatitxu bet, bai. eta bi pintxo, ba, probetako eta ikusteko guk be, aber saborea familiara iten jakun, edo ez? Bi pintxo eros fitxe. Bi pintxo, dirua sobratu eta maiketakoa. A ber, eske gauzea da, hau pizka trena da, baina gu bokada egiterakoan, oneri hortzetan gelditu zaio, Ez, gordedo eta purbet, gero ikusteko aber zer zan. Gordedo zula aginetan geratu eta katu nire zozero. bai. Eta gero atara dugu, eta ikusi dugu pizkat zurie, eta esan dugu, horrek antzadeko. Hau da, Orduen probau behu. Ahotik atatako osagai hori ata dozue, da horrekin, efectivamente, bai. jakin dozue zer erosi alazez. Bai. Bai, espabilautako ibiltza. Espabilautako ibili. Ue, jampuzkan magordeo. Gaina, mokauen jandegu, gauen dio. Bebai, kinpulle bat, Piper berdea. gero perejil apurbet, arrautza, Eta- mayonesa, ogia, hojaldrea. eta hemen erosiogu zurimien konserva. Ni nahi nu makailua. Nik antzoak. Eta azkenan ekarri dugu atuna. Zer dugu? Bikote, Pagu, neska, zeukau. ze hartu dozue. Tarik ni galduta Azteko, hogean bikote, naiz. 15 eurokin soberen eukio zue. Zoze bai. Nahi Ondo, zuen, jazago. eukio zue, bai? Trago hartzeko ere bai. Ardo txurie, gaina bertan egon da, kostan, ardo txurie beti arrei ondo etortzen zaio. Ogie, pipar berdek, tipula, eta bi pintxo. Pintxotan hartu dugu bakaiagoa guain platon ibiltzeko. Ideia berdineko dugu. Gurea dago, bueno, gura porretan joan da. Hain itxurozo. Egin dugu smart sopen. Bai. Justu behar genuena, gu bedaukagu maionesa, maionesa eskatu dugu. Eta bestiek be uste dozue, makillaue osai principala dela? Gu gara pentsau dugu. Zalantza dauzkegu, ez daukegu eze garbi, Guk, bueno, ikusi egunean makillaua bietan esan dugu. Mierda, ez dugu ekarri makillaua seguro dekola. Bai, baina- gero ikusten badaztiak eta hori esan dugu, gu algara defendidu ondo eta... Eta maionesarekin ere. Lehiakidiak,
osagaixak bakoitzak beriak prest dituzue, eta oin bai, lanien hasteko momentu aldu da. Eta azpimarratzeko, eta oso importantie, lehenengo fase hontan, bikote batek agur esango dago. Gogoratu behar gara gure estrategiaz. Vale. Zein da? Polita. Bai. Gure platerra politen izango da. Bai. Eta kozinatzeko, adi, 30 minutu okiko dituzue. Vale. Kozinatzeko eta platereratzeko. Platerak Vale. prest egon behar du denbora horretan. Vale. Beraz, hau esan da, 3, 2, 1, astindu zutondoak. Deia egin dezakegu ja? Edo... Nahi baldin baduzue, bai? Hasi. Vale. Hiru bikote goatu, hartu zuen denboa, pentsatu, lanak antolatu, garbi eta Bai. txukun. Irune, dator batean deia entzuteko, ke jeta. Ba, igual, molestatzea izango da igual bere estrategia gehiago enteratzea zertaz aide baino. Deixa zeintzago izango da? Nire mutilaretzako. Hasiera batean abantaia entzun dugunean nik esan dut, amama. Baina, klaro, gero pentsatu dut, oporretan dago. Bai. Espero dut Aitorrek deia hartzea. Kaixo, cariño? Hola. Bueno, programan gaude. Zelan egiten dugu porru entsalada bat? Porrua egosi behar da, edo... Baina puerroik etzuk egut. Bueno, el puerro primero lo limpiáis, luego lo partís en laminitas y luego cocer 3 minutos, 2-3 minutos. Y luego lo enfriáis y lo escurrís bastante. Vale. Baina, que porru ensalada, ez dago porru bat bez, baina gorriek ere. Ez dakigu iten ez dakigu porrurik. Ke mal. Oso txarto. Vale. Vale, cariño. Eskerrik asko Aitortzu. Chao, te quiero. Agur! Berak ere oso ona da sukaldatzen, osea, que... Ondo egin du guztu, Bai. tokera hona izan dela. Bai. Bai. Makinote, Bai, olioa jarrizak. Trueke, ¿qué queréis? Guk bakalau. Bai, arrautza Guk arrautza. Vale. Bai? Bai. Bueno, idea zabalgo mutilek oso jatorra. Kaberra ratire badatoz. Ja. Gauzatxo bat, bakoitzan osagaixak, bakoitzan osagaixa diez. Ezin da interkambiau. Ezin dituzu aldatu. Vale. Hartutakuek bakoitzak berien adiesta punto. Bai? Hori importantia da jakitia. Vale. Bakai hau salatu, A ver, plato guzti izurratzen zitzaien, hola? Azante maltzur jolastu egon. Utziko bazigun... Txurru, bekaberio! Neskak, kozinatzen hasi alzarie, 3, 2, 1 aurrera. Vale. Hartu aizu hori, eta pasau nire. Bueno, nik hori egiten badakit, ez. Nik aukerekin ikuste dugu gure burua finalera pasatzeko. Nik bebai egi esan da. Arratikoa gara, ez Claro. gara txantzekin ibiltzen. Apostu indarko baina, lehen da biziko, momentutikan, talde berdea aukeratuko nuke. Piperra, bakailua... Osagaian aukerak eta hori ikusitxe ez da. Bai, lau osagai aukeratu dituzte, naiz piperraren kolorean... Baina, gauza da osagaixak aukeratzea. Baina gero beste bat, ondo kozinatzea eta prestatzea eta plateratzea da. Lehenengo apostua erosketa ikusita, talde berdea. Gerokoak. Todo junto. Bai, baina, vale. sartzen gain. Ura irakiten! Ura irakiten. Vale, eta Piztuko dut nik, zuk hau tiretan. Zara, lehenengo hori egosi behar da. Hori egosi behar da. Tipula ez, bakarrik porrua. Ez, tipula ez. Ez, egosi... Bueno, vale. Ez zuen julitzen zaigu hemen. Ez dago gatzen. Eta mantentzen. Ez, 10 segundu neukit, ez zaigu. Oi, oitzikia kontatzen. Bueno, Bai. arazo importantie, ba. Bai, bestea jarri deu martxa, baina Bestea honekin ez martxan. duaz martzen. Beste Zitzalita hau. Itzaldu indegu hau pizte, hasieran hau piztu degula lehenengo. Hori badijua, Bitartian, igual beste erabili daitek ere bai. Jota, ikusi osuz gorriak ezin zutela ez da sua piztu. Ja, Hau kompetizio bat da. claro. Hemen ezin da lagundu. Favorez. Neskak, zemuz amendik. Eskaz. Eskas. Eskaz, hori ja. Bueno, gitxe ez hor dakazue. Piperrak... Bai. Zezabizi, Hori maionesa. Argi geneukagun, maionesa aurrera atera behar dugula. Ez baldin bazaigu irtetzen, plan B daukagu. Maionesa industriala. Tariko. Zer zengo diago, Zerbea, teako. 15 minutu pasau diez. Beste 15 minutu geratzen jatzu ez. Bez, tostaditak eosi barra genukean, dekabein dio. Bai. Daukeu, tipula eta pipar berdek ja zu bajun, ogie tostauta ja, dana ja montatzeko. Txakolina reduzituta, aurreak aziko gau, aurreak azikok. Mira, a ver,
Amazing, oso. Bi kontrinkantek zeukien maionesa erosita. Eta guk ez geneuken. Eta ikusitakon... Nik uste dut badagola, Eta zer dastatuko duzu, espagetiak bezala? Hombre, claro. Claro, Kari. Espagetiak bezala, ber. Gogor dago. Gogor dago. Bikote, etxeko maionesa zoragarri hoi probatzen atorni. Gatza falta zaio. Gatza falta zaio, gatzira bere pratuko dugu. A ber, kucharatxoa tartuko dizuet. Zueko nahi, indartxo, etorrizate, lan etxeko gokin. Baina segi lan, denbora galdu da. Bai, lasai. Gatza falta jako, baietz. Gatza falta zaio pixka, baina, bueno, fina, gozua dago. Segi lan. Ai, eskerrik asko. Gozo esan da. Bueno. Gure lehenengo maionesa isiteko. Ondo, super ondo. Oso ondo. Apurre gatza falta izin jako. Bai, baina nik gero hori konpondu indete. Bai. Bikote, ia, hemen erre usaina badago, Bai, ogi errek. Ogi errek. Gero, Jabik eta neuk profiko basuntue. Ogixa erreta. Hau de fulamente hau. Zu bat gutxigo eta txurru distraitzen ondon. Eta ogik erreta. Eta ogik erreta. No, en verdad, el gusto. No piques mucho. Ya está. Apur bat bakarrik. Ya está, pizkutxo bat. A ver. Uf. Que no. Gehiegi egian, Gehiegi pikatu dut. Eta bai, gehiegi pikatu ur asko atera da, ur asko atera da. Ez dakit zelan dagoen hori, Baina gero maionesarekin eta... Deko itxurazo ona, uren tipula eta, Tia, gurea dau super erreta. Nik estresa pasaudet. Nik usio tapur bete, hasi dala tostándose gehiegi, eta forja izinde como Jesus. Iba yo de peregrina y me cogiste de la mano. Lehiakideak eta azken 5 minutuak dituzue kozinatzen bukatzeko. Nik zuen tokin platereratzen hasiko nitzateke. Azkenengo 5 minutuak. Eder, ja, osea, hemen platerrean. No, Eder, osea, platerrean, ja. Ez que ni oso harin estresatzen naiz. Lehiakideak 3 minutu geratzen jakuz. Tia, que suplicio, Azkenengo 3 minutuak. En plan, horrela. En plan, loditzu. Venga, egoin gainean zer, hori ez? Lehiakideak azkenengo minutuak, segunduak, animo aurrera. A ver, esto es un suplicio? Sartu presio gehiago motel. 2 minutu gehitzen dien platatzeko, eta nervioso jarri gehan ida peska. Ez gara oso finibili. Dana eritzen hasi da, eta bueno, kostata baino montau deu. Zuri hauken dingo diago, batzuri getzukean. Tia, ¿qué haces, chati? Venga, va. Bueno, no sé, baina... Como quede. Baina montatu behar dugula, osea, jazta, kontuz. Baina, zergat erdian, no? Minutu bat falta da. 60 segundu. Esteko hain ez de... Bueno, ba, venga. Hone piparri falta zigok. Gogoratu platerak txukun. Presentables. Larregi bota duzu, osea... Irune hau, hain ez da espinitia. Ja? Ez aztu osagaikan, zuen ideia argi geratu dadila. Hau da superhandia, baina... Eder, ja, kontatu. Oiena ez iguala, Lehiakideak 3, 2, 1, denbora. Utzilanak mesedez, utzilanak. Oso ondo gaztiak. A ver, zein dioik? Ke ba? Peska, hau da baino barrio. Ze jandia honetzek hauta. Jateko muko egongo. Jateko moduko egongo, osea, gu gusta gehiuga. Gero dano ez, oia ikusteko dau. Ja, ikusi egu zenean besteanak bebai eta ikusi egu biek makillau atal, esan dugu. Baina, bueno... Ni konfiau iten. Bai, ze jakin dugu gureak maionesa dekola. Eta esan dugu, punto. Beintzet, eliminau. Ez gaitu. Honein faltazio honetan maionesa, bazen diola, Lehen. A ber, irabazi aldugula? Claro. Hombre! Baina nik uste dut... Irabaziko dugu. Baina nik uste dut, neskekin hor egongo gara. Bai. Ez nire ustez pasauko gara fijo. Nik deko da sentsazio hoinak, baina ipiniogu bakarrik bat. Eta horrek, ez dakit. Oin modan dau minimalista. Asunto da, zertzeuken izan barra, zer dauken. Zer dan, jandeguna zer dan, hori ikusitako jakingo dugu, zer muzibilian. Lehiakideak zeuen sorkuntzak baloratzeko momentu aldu da. Bikote berdea, mesedez. Zeuen lekuan jarri, favorez. Zubadak izun nire bihotza zurea dela. Ikusi egunean bihotza eta esas tonterías. Peloteo. Bai, esan dugu, a ber, osea... Bikote gorrixe, nahi duzuen nien. Urrengo bate sozia de invitauta zate eta han ja... Hala, beste batzu ja... Segundo bat jarriko izan.
Ezi batek bihotza eskaintzen, bestea sozidaderako gonbidapena, osa favorez. Eta hirugarrenak eta azkenak bikote, Irune Leire. 5 minutu gutxillo eta... Hori da, kontuan hartzekoa. Eta kontuan hartzeku ebe, bakarra indabila. Bai? Eskerrik asko, neskak. Kantitatea, eskalitatea. Hori be importantia da. Mi esker bikote. Egi esan ez dago askoik, danontzako repartitzeko ez da nola moldauko behan, nahiko komeni biliko jo. Usaindu agarrin barko, ez da git. Neska mutilak, eta imaginatzen dut, zeuen platerrak ikusitxe, oin, Javin platerra lamokadutxua pintxua ikusteko gogo asko ukiko dituzula, ez da? Gogo eta bildu. Bai? Ez nago ziurre. Berrez? Bai. Altxa hori. Hauxe da, Javik prestatu dauan mokadutxua. Hain ez berdin, oza, ez dauka zer ikusirik. Peska dago batzek, Aio. Jende hona ezautu dut, eta bueno, horrekin gehitzen ga. Bermeo turismo pizka din diau, herritio korrika pizka, eta... Antxoa 1000 aurria. Zeiru itzen? Elegante, ibili gara. Esan dotzut, antzoa. Ta nik arrautze gozie. Eta ni puto kaso. Zuniri bez, Lehiakideak jakin zeuek kozinatu dozuena, ontxe bertan, zeuen artean probauko dozuela, eta bi bikote bakarrik finalera pasauko zariela. Eta adi, alde batetik, zeuen bosketekin erabakiko dozue zein izango dan lehenengo bikote finalista, eta beste alde batetik, Javi Riberok erabakiko dau zein izango dan bigarren bikote finalista hori. Bai? Dan argi? Bai. Maionesa uste faktura pasauko igula, maionesa horrek. Maionesa. Kaso zila, tio, kaso zila. Maionesa. Heldu da egiazko neurketaren garaia. Lara, Eder, aurrea mesedez, eta probatzera. Ja, gurea minimalista izango da, bokatu, Zuena usaindu bakarrik? Zikeran gureak usaina botako dauz, haienak maionesa barik eta zebez, igual ez teko ez da usinik. Nahi dozunean, zatitu mesedez? Ez gauz desperdiziatzeko. Pintxo ordize lurrera, animo! Ez da eskubiderik. Bai. Neskak egin dute beraiek maionesa, guk ez. Bai, vamos. Fallo. Urrengoa, nahi dozuenien. Zu lehenengo. Goxo dago. Bai. Antzik ez du. Pintza oso oliotzua zen. Bai, ogia gehien bat olio asko zeukan. Bai. Tarik, Ander, guro zuenien, aurrera mesedez. Peska Bai, zer. gusto hau, eta maionesan toke hori ematen diola egia. Baina ona dau? Ba, ona. Txarrez dau. Peska. Tarik, zer dinozu? Urruti bilituk. Bera bai ibili dala urruti. Bero die falta da. Ze mutiak, ze muskue? Handi urrutigo. Tarik, egurra banatze bemen, Vamos, el suyo, calcadito. Neskak, guro zuenien, aurrera. Zeiru ipen. Ze arpegi da hori. Gozo dau, baina oso ziku dau, osea, mastikau bar da asko. Irabaz legez, baino lehenengo eliminatzen ez. Hortxe. Erdin. Erdi-purdi. Bigarren satixek kasu hontan Eder eta Laran pintxue. Barrura. Ferrezko hau. Apurbeto beto, baina ez teko antzik. Nik uste dut, beldurra daukasunean, basoaz beste atakatzera. Bai. Gaztiak, dastaketa hain da, oin boskatzeko momentu aldu da. Eta zeuek erabakiko dozue, ze bikote pasako dan finalera. Urdinek gorriei boto emango die. Eta gorriek urdinei, fijo. Argi dago. Bai. Urdine bastante erto jo, baina nola pintxo gindate ekarrizkien, gu bigarren gatzen badituke, aber zeinekin gu kompetitu behar dian, urdinek o berdek. Ez dakiz erin, eski hain ondo jauzi zaizki talde gorrikuak, handertatarik. Heldu da momentua. Talde berdea, zeientzat da zeure boska. Neskentzat. Baina ireki. Ja, banoa. Talde urdinantzat. Eta zeba? Antzekoena, izatekotan bazen neskena bai. Esan dut, esto está hecho. Bai, ni saria gero eta urbilago ikusten deta finala ere. Neskak, zeuen txanda da, bikote urdina. Gurea da, txan.
zuk berdea. Venga, Diogo, arreglatu. Talde berdiantzat beste puntu bat, momentuz, bikote urdinak puntu bat, talde berdiak beste puntu bat. Arrituta. Perdón. Bai, flipata. Baina, perfecto, Hombre. Gure pintxa horko ardi beltza. Bikote gorrixa zegoen esku dau, kasu hontan, bikote urdinan, ala berdian, finalerako pase hori emotia. Gu pixka pentsauta egin dugu botoa, bi talde hauetako Bizkaitarra junga finalea, biera eta kasu honetan talde urdinei eman dugu. Talde urdina zorizionak, zeu zarie gastronomak saioko lehengo base ondako finalistak zorizionak. Eskerrik asko. Hau parratia, agurre! Eta oin, bigarren finalista zein izango dan jakitia tokatzen da, Javi Rivero. Guri tokatzen zaigu, baina zorteko biletan mokaue utzi duela. Bai, bestetan gitxi lagozu eta. Muxoa dago? No, antzik ez. A ver, bau, esperantza bizkat. Den porruak indarra asko hortu du. Egia da maionesa izan daitekela testura aldetikan gehiengo, geixio nabarmentzea edo antzagio izatea. Urdurinago. Maionesa. Maionesa dauka. Baina bikote bat aukeratzekotan, osagai gehiagorekin asmatu delako, izango da, bikote berdea. Bikote berdia, zorizionak, gure... Laterronena, nena. Nena. Laterronena eta onenak. Tarik, peska eta oin bai, hemen bukatzen da zeuen abentura gastronomadak zaio zoragarri honetan. Eskerrik asko, ondo pasago zue? Ondo biliga, entretenituta, bai, guztua. Bikote, eskerrik asko, txalo bero bat, gure mutientzako, eta mila esker. Repeske baldin badau, peska eta tarik, gau gendio, gu baino zein jumarko abar repeska. Bikotiak eta hau guztixa egin da, finalera jutie tokatzen jaku. Zorizionak, Eskerrik asko. ekin. Bilboko en kontra, ezin dago Iriak galdu. ezin gaitu irabazi, ez da pentsatu ere. Michelin, gorgoaz. Michelin, gero eta... Horragoaz. Bai, Michelina, bete tokiko dugu, bai. Lehiakideak ongi etorri gastronomadak saioko final ontara. Eskerrik asko. Merezitzea mezauzie. Eta bigarren errezeta hontan jakin daizue, dastaketa bai txabe itxuka izango dela. Baina laketa batzukin, azteko. Kasu hontan, taldeko batek bakarrik dastatzeko aukera izango dago. Baina, hemen dator gatza eta piperra. Dastatzaia kasu hontan, aurkariak aukeratuko. Sandot, ai, ene. Bai, ze joango dira, mine egitera. Bai. Eta honek erabaki dezake zeinek irabaziko duen sari hau. Hortaz, ongi pentsatu. Eta buelta bat eboten dozuen bitxartien, imaginatzen dut, etxekuek be, gogua eukiko dozuela jakiteko zein dan finalotako errezeta. Hortxeak azore. Javi, finaleko errezeta prestakago bai, zein godo gaurkuen? Gauzak serio, marmitako bat. Buah. Txitxarro eskabetxatu, marmitako bat. Zer ikusirik ez Zaila daude. ulertzen, zaila itxen, ez dakit neuk zelan ibiliko diazen, Zeintzuk diez, errezeta rozagaiak, Javi? Garrantzitsuna, arraia, txitxarro bat, eta hau eskabetxatzeko beharko ditugunak, porrua, azenarioa, tipula, paratxuria, piperrautxa, olioa eta ozpina. Eskabetxe, sekulako dauka. Sekulako usaila dago hemen. Bai. Eta bigarrena, marmitakoa bere hortan prestatzeko oinarria, tipula, piper berdea, patatak, txorizero mamia, ardo txuri pikin bat, eta arrai ontatikan atako duen salda pikin bat horrekin, marmitakoa prest. Lehen da biziko, pausua egatxak kentze izango da. Nik uste zait, buelta eman, eta gure batzukin, atzetikan. Baina, zeuk dakizulako, baina lehiakidiek be izan alda ez jakitie, o ez izan lehik ez jakitea, eta behaientzako ustezko arraik errexen aukeratzea. Lehenengo pausua behitu, burua gurutzen, diagonalen, taka. Oiti bera, eta oin, tripa guztik entzeko, hemen, atzekaden, ipurtxur ontatikan, irikiko deu, eta oin, tripa eta mami guztik ateako iskio batzetikan. Ostras. Eta ja, arraia, garbi. Listo. Garbi, limpio. Eta guen, xerrak ateako txeu. Basaia besta. Seiko deu, betu, lehenengo pausua gure txitxarroa eskabetxatzea da. Eskabetxon bat, tipula, porrua eta zenaiok oliotan regitzen jarriko txugu eta baita batxuriare. Eta prestatuta eukiko du, erabiltze duen olio kantitate berdina
ozpinan. Eta ingo deu, borborra arrotzen hastean momentun, ozpina gehitu. Bero mantenduko du 2 minutu eta ozten utziko deu. Eta maitza zein da, hemen dakagun eskabetxe polit jau. Guk erramo eta piperra utxa gehitu diogu. Behitu. Baina hemen gehien interesatzen zaiguna, saldatxo hau da. Henegon salda zoragarri hoi. Zein da hurrengo prozesua, eskabetxea oztutzen utzi, eta behin hotza da hola, nik hemen badaka tablatxo txiki bat, bizta zatemateko, olio eta ozpinetan, gure eskabetxe txiki hortan. Eta holan jaleike? Hoi, hola, bere hortan dauz zoragarri, eta jarriko dio gure marmitako txuai. Eta zuk utzitako tokitxontan, nik busketa bat sartukot. Guau. Eta bain, betiko heltzeakin hasiko gea. Oinarri klasiko bat, tipula eta pipar berdea. Basiko bat. Barazkiak txiki egitea lehenengo sekretua izango da. Eta barazki guztik, hola azkaula, oi da, fin-finin da. Hauek erregosiko ditugu, olio pikimatekin, su ertain bizitan, eragiteai gelditu gabe. Eta maitza zein da? Betu, ze barazki zoragarria. Hola egetu bertzigu. Goxo inde. Baina marmitako bat zer da patata gabe? Ez da marmitako bat. Gure marmitakoa loditzeko, patata nola moztu, klabea da baitare. Labana sartu, eta ardire eritxi gabe, klak, patata hauek etxuko ezkiogu gure barazki horrei, txorizeroa eta ardo txuria gehitu, danan astu, eta gure berdel, txitxarro edo egaluze horren sobra hoiekin, marmitakoa ia presteukiko, Eta listo. Eta listo. Marmitakonek ez dauka tomate saltxarik. Marmitakonen oinarrizko osagaietakoa da txorizeroaren mamia. Eta horrek emango dio gorri kolore gozo eta Eta horrekin listo. Eta horrekin marmitakoa nahiko. Eta patata prest daun momentun zutik erten, reposatzen utziko du pikin bat, eta ja gure eskabetxea, gure txitxarroak hitzeko momentu izango zen. Platereratzeun momentu berean. Gainetik bota, hola. Gainetik jarriko dio, salda pixka jarriko dio hemen. Honek emango dio kontraste oso polita. Marmitakoa berez gozoa da, eta honek beste bisitasun bat emango dio. Hortxe jarriko dio. Txaka. Txitxarro eskabetxatu, marmitakoa. Interesgarrixa, hasi da jartzen asuntue. Lehiakideak pasada denbora, bikote berdea. Urdin bikoteko, zein izango da aztatzaile ofiziala eta zergatik. Pentsatu dugu Irune, izatea. Ze, lehen aginetako hori, nosa... Leire lehen utxea aginen tartean. Estrategia, orduan, Irune. Bai, ni nire izen antzun dudanean, sentitu inez, decepzionauta. Osa, ze uste duten azela hemen inutil bat? Eta orain, zeuek, Irune, Leire, talde urdina, talde berdeko, zein izango da daztatzaile ofiziala eta zergatik. Eder. Sorpresa. Nire konfiantza osoa ederrengan dago. Benetan, superondo egingo duela. Zaiatu egin banaiz behintzat. Bai. Mozorroak dituzue, begisetako mozorroak dituzue, beraz, favorez, jantzi bakoitzak beria, zeuek lehiakideak ezin dozu ikusi, neuko ontxe bertan ikusten nabil errezeta barriro, Zazu gehiagi esan. Bakaioak. Bakaioa hasta al final. Talde berdea, Eder. Findu mokoa eta dastatu, aurrera. Usaindu lehenengo, Usaindu. Lara, soze eltzen jatzu? Ez dakit, Usaine... usaina. Krema usaine dinozu? Iruko jadakada ezberdin eman didate. Batean arraina zen, Vale, bestean patata, vale. eta bestean nik uste porrua zela edo horrelako zerbait. Findu mokoa eta dastatu, Irune, aurrera. Ea ba. Ondo, aspira ondo. Ze usain hartzen dozu? Ja. Bai. Leire, soze eltzen jatzu? Ez. A ber, Ez? lehenengo dastatzea. Zani, proba uindudania lehenengoan igerri dut. Saltza bat, zeramala pimiento txorizero, euneko ta saltza izinde esan dut, marmitako. Bigarren dastaketa, patata esan dut, marmitako. Hirugarren dastaketa, arraina. Pizka gordina segon barruti, baina jarraitu eta esaten, marmitako. Argi dana. Oiazko ala pavo. Seguro? Ternera. Tio, badakizu. Bai. Niri esan doztenean segiduen badakit, esan dut, bale, da, zeo zer dakigune, eta esan dut, bale, ondo indau, eta ulertu dau zer dan. Orduen, ondo. Neskak, mutilak, dastaketa bukatu da, oin osagaixak aukeratzeko momentu aldu da. Ni pentsatzen dut, bakaioa dela, Vale, baina super ziur, vale. ala bizkaina edo horrelako zerbait. Bueno, saltza gozoa, bai, erraza, bai. Bai. Javi, osagaiak prest ditugu.
Lehiakideok, adi, zuen maitan utzi baititugu beharrezkoak diren osagai batzuk. Baina, parean izango dezuen mailean gainontzeko beste 5 osagai hartu beharko dituzue. Entzun, beste 5 osagai. Bueno, nik argi ditut marmitakoaren osagaia gertatzen zena da argi ditu dela nire estiloko marmitakoaren osagaiak. Ez Javiren marmitakoa. Eder, aurreratu mesedez. Gogoratu Eder, 5 osagai aukeratu beharko dituzula. Zapi altzatu danean. Ikusi ditut, 3 arrain, bata banekien zela egaluzea, edo egalaburra, eta besteak ez nekien zezizan. Ai, que me muero. Aukerak eta ondo ein. Ai, Lara. Bueno. Vamos a matar. Ziur zauz, Eder? Ez. Ai, Eder. Ez. Bueno, nire ustez, beste lehiakidek ez daukate bat ere argi zer egin behar duten. Osa, Ederreri egona zentzuten eta segurtasuna 0. 0. Beldur gehiago ematen dau, beraiek ematea osagaiak. Bai, ze horrek esan nahi du zailagoa dela. Bai. Baina fijo. Fijo. Bai. Aurrera, Irune mesedez, eure eskerreko maiko osagaixak hortxe dituz. Gogoratu, 5 aukeratu beharko dituzula. A priori postu inez, ikusi dodalako atuna, pimiento choricero, ikusi etere porrua. Irune, badakizu zein dan errezeta? Bai. Irune, venga, Leire, tia, ya voy, a ver. Ze gertatu da? Salda ez dudala ikusi, eta horrek, pixka deskolokatu egin hau, bea, bueno. Irunek egaluzea hartu duenean, zan dut, hasta luegi lukiz. Lara, Leire, gurosuenien, mozorroak kendu mesedez, eta ikusi ze osagai hartu dituzten, zeuen lagunok. Eroso, aukeraketarekin. Momentuz? Momentuz, bai. Ondo, ekarri dauenerako gauze batekot buruen. Danak aldirela nahaztu eta saltza hon batin, esan dut, ondo. Horintatra erazoa. Eder, ze arrain hartu duzu? Pregunta ona. Arraina bada, hori badakigu. Arraina da. Itxasokoa. Itxasokoa. Irune, Leire? Zuena? Egal aburre edo egal luzea hori ez dakigu behabietako bat. Osea, bai, iruditzoak, bai, liburuetan badire iruditzo politak, tal, baina hori arrain handia hor. Zuzaren dreinoa, Ja, da. Lehiakideak osagaiak aukeratuta, atzera bueltaik ez dakazue, Lara, Leire zeuen kasuan, konfiatzia bakarrik eratzen jatzue. Bai. Eta jakin, bikote bakar batek irabaziko dagoela geure gaurko luxuzko sarixa. Aulkoren bat, apunteren bat, Javi? Mimoz eta errespetuz, sukaldatzea errezeta honek, historia handia daukalako gure artean, eta sari honek ez du gutxiago merezi. Hortaz, lana ondo, garbi eta txukun egin. 55 minutu kozinatzeko eta platerin jartzeko bebai. Nik, esan dut, ez. Osea, berdin du, zerrain den, zati handia bada ez da egiten, patatain bar bada ez da egiten. Oso gutxi da. Oso gutxi da. Lehiakideak, 3, 2, 1, astindu zut ondoak. Patatain, Horreto zaitut oraintze bertan, pilo bat eder, osea. Hau ez dut nire bizitzan egin, osea, nik horrela ikusi dut egiten dala. Amamak, beti esaten dau, arraina alrebe sartu behar dala eta pela patatasekin, atxeruntz, eskamak kentzia. Leire, zehazten azodela kentzean edo azala kentzean? Bai, joan gero zatik iten eta bota hona... Bale. Ondo. Txitxarrua. Erdi. Eta, Irune eta Leirek? Irune eta Leirek, 4 osagaiak bikain aukeratu dituzte, baina arrainean justo konfundu joan dira. Azala ere odola, zer? Bai? Barkat, eske... Oza, horretara nikoan. Niri useanean, nelako? Arrain bat, begiekin, eskatekin, dandanekin, gero pentsetan barruan, triplakiak zeudela... Lasai. Eske honelako gauzak ez, barrukiak ez. Tia, hau kentzean do deko dela odola purbet, edo ez? Eder benetan, osea... Ikusi duzunean, arrain oso bat esan duzu, boa de loko zireia ona. Palante como las dirigante. Bikote berdea, bikote urdina, eltze bat sutan dakaia, zuek ez?
Guk daukagu arrain oso bat eta beraiek ez. Nago arrainarekin, borrokan, hartasiak, pelapatatas, eta hor, tiki patatekin. Lasai. Julianan? Julianan? Bai. Bale. Eder, hori badago irakiten. Zuek biko dute aukeraketa erresa. Bai, egia esan Lan gutxizekan arraina. Bueno, baliteke. Sekula prestatu zue hegal luzea edo hegala burra. bai, baina tomateagaz. Osea, Tomaterik ez duzu hartu gaur. Ez. Zuek ez, baina ondoko bikoteak tomatea bai hartu du. Bai, hoiek galduta ikusten ditugu. Horiek galduta daude. Zuek ez. Bueno, berak esan dostenagaitik, bai. Zuek iparrea xuxen. Bai. Hori espero. Bueno, gero ikusiko dugu. A ber. Eder, mesedez, Mantendu zuen postuak txukun. Garbi. Kaos apur bat, euki dugu. Joder, Eder, macho. Lehiakideok, pista txiki bat. Bada, teknika berezi bat, arraia gehitu aurretik, erabili duguna. Zu hori ez dotu lertzen. Kurritu jata, baliteke izitia, buelta eman izitia, arrainari. Bai. Zeiauta egotia. Bai, izin lehi. Hau bikoteko lan bat da, Eder. Eder, nik uste zutzako astindu baino, Lara jaize pixkate. 21 urte lagunak izan eta bera banikoa bai, ni ez. 21? Ala. Bai, Iruna amore. zurera. Zer nahi guzti itxuzu? Bata bestien aurretik edo nahiko berdin duta? Bueno, lasai hau ikuste zaie, dominatu dakatenaren sentsazioa transmititzen dute. Zer egin behar dugun... Bikote berdea astoratu xeo, baino bi bikote No sé lo que estoy haciendo, pero luzko guapa haciendo. eta bi bikotea... Ya, pues menos guapa eta gehiago lanera. Martxan. Maja. Ni aurpegi polita naiz. Osa, ez eskatu gehiago, cariño. Ondo zaude pasatzen, Estoy improvisando aquí. Ni improvisatzen nabil, hemen. Improvisazioak ez du balio. Aldat, No mi coño. Osea, guratus mira arraina, hau zeukala, behiak zituela, tripak. Hori ekidin zitekeen. Eurek arrain osoa edukitzea ez da gure arazoa. Azkenan danokin bar dugu aukera. Eurek gaizki aukeratu izana, posta sola gure. Irune egon da denbora guztian pullitak askatzen horrela. Bai. Eder, kontu ura eta suarekin. Eder, mesedez, ustez a la salsa, porfa. Ni pentsatzen nuen kaosean ondo boldetzen ginela, baina... A ber, arraina. No sé lo que estoy haciendo. Arraina. Lehiakideak denbora erdisa pasau da. Eder ez, mesedez. Jarri zaitez lanean. Zetan zabiz, Eder? Ez dakit. Purea egiten. Filtratzen Zer da hori? Salda Barazkia, egiteko. salda. Bai. Oso git. Osa, barazkiak purea egiteko. Uriezetako? Errezeta itxeko? Por favor. Etorri dira, Javi eta Txurru, Ez naiz konturatu. ni pintzatzeko, Ez naiz ni konturatu. lanetan jartzeko. Zemuz, bikote? Bueno. Bueno, Bai, bueno, hori regular. aldazuen konfiantza. Aldendu. Aldendu. Holan ez dugu irabaziko. Naitaz dute egin. Barrutik irten zait. Lehiakideok, bai ala bai erabili beharreko osagaitan patata dago. Bai. Pentsatu zuen bai. patatakin zer egin. Lire, ja, bota behar dugu, ja. Patatak denbora behar du. Patata ondo egosteko 20 minutu behar dira. Kagobio. 10 minutu. Amar? Egosi patatas du emango denborarik egosteko. Arrain barik, patata barik, saltza barik. 10 minuto, 10 minuto. Ez du denborarik emango. No, patatak... Animo. No, eta zer, begiratzen dut harinago irakiteko? Ea. Patatei. Beste gauza bat ezin dute egin. Eta zer da? Ez dakit. Honik aldute dabiz. Bikote urdina, esan dozu helen, denbora Pasiaz, gitxi zinutela, eta hoi lasai zabizie. Lasai ez, barruti dara matxako nervioso. Beti dator. Badakizu zer esan nahi duen hori? Ze. Ez duela konfidantza bere platerrean. Orduan etorri behar da gurera kuskustatzera. Azkerengo minutuak dituzuen eskamutilak eta asko dakazuen jokuan, badakizue. Ze nola, ez ditut egosi nahi, Eder, harin. Vale. Kreatibo jarri gara.
eta pentsatu dut zip egitea, oso fin moztu eta sartagin batera sartu. Zuek zer, patata frijitua? Gutxienez patata jarriko dugu. Ui, ketxu. Lehenengo jarri sartena erdian, igual. Bueno. Ideia hona da. Eskerrik asko. Esan du simplemente por picarnos, baina aholku bat eman digu. Aholku ona. Aholku ona. Lehiakideak atzera kontu hasi da, azkenengo minutua, azkenengo 60 segundu errezeta bukatzeko. Venga. Irune zer? Gaizki, Javi, gaizki. Denboraz gaizki. Venga, tia, bota. Ni bera torri naiz. Bota ja. Bai? Atxuna bota bezu? Horra. Hombre! Kendu. Beste bat jarriko dugu eder edo ez? Venga. Leire, ja. Azkenengo 20 segunduak, neska mutilak. Ez, berdin. 5, 4, 3, 2, 1, eskuak gora, denbora bukatu da lehiakideak. Gure platera ikusite eta ikusite patatea gordinik dekogule, esango eskue, ezin da nahian ezin dela platerean ipini. Arro benetan, eta ozenki esan dezaket lan hona egin dugula. Lan hona egin dugu, bai. Lehiakideak, oin bai, edu da egi asko neurketaren garaia. Zelako tensioa egondan azkeneko 42 minutuetan, hasieratik bukaeran arte, Javi. Latza. Final batek ez du gutxiko merezi, baina Irune, ze aurpegitzean oiek? Nik gomendatuko nizuke hau dastatu baino lehenago usaintzea. Urdinen platerra oso itxura txarra dauka. Bai, itxurak ez du laguntzen. Zaporea, segurazki, oso antzeko izango da. Lehiakideak, orain gonetan, Javik aukeratuko dau, zein izango dan bikote irabazlea. Bikote berdea, gurosunien, mesedez, plateramen laga, mai gainean, favorez? Beitu. Hau, kaioa da. Ikusi dut, 3 patata hor jarrita eta esan dut, kaio itxura dauka. Baina, zuk uste eder bakarrik irudi aldetik irabazi aldo zuela, eta horrekin nahiko dara? Eta nire bihotzarekin. Eta saltza supergozo dau. Eskerrik asko, bikote. Argi zergon, saltza sala kaldua bezalakoa. Eske... Una jeta... Eta zer dau? Marmitako. Estilo... Gure estiloan. Zuen estiloan marmitako bat. Gutxi eginda. Bai, egile esan. Nik uste dut marmitakoa ez dela. Agian bizkaina bat berez da. Ez, baina hemengo plater oso famatua da marmitakoa, zentzua du. Ja, zentzua du, bai. Javi Rivero, zeure txanda da, gurosunean. Hortxe da kasu. Marmitako bat. Ez da marmitakoa. Txitxarro, marmitako bat. Eder, zu bazenekien zuk txitxarro bat aukeratu zula? Bazenekien txitxarro bat zela? Claro. Seguro? Claro. Txitxarroa dela ikusterakuan. Eta guk egal luzea dekogu. Bai, arupegi aldatu zaie, baina... Eta bueno, bere jarrera da... Eta hortaz aparte, marmitakoa ze teknikakin, Javi? Txitxarroa eskabetxatu dugu lehenik eta behin, lehen da bizi. Ez da egozitetan. Lehiakideak eta oin bai, probatzeko momentu aldu da, Javi. Zeure eskutan agatzen dugu. Kari, desastre bat egin dugu. Ez. Arraina, ondo. Patatak eginda. Arrainarekin, asmatu zuen. Saltxa, goxoa dago. Ez da marmitako bat, baina platera goxoa dago. Patata probatuko dugu. Ja, kuriositatea. Iritsi zarete, patata eginda dago. Kari, oraindik agian erabazi dezakegu, Bigarrena probatuko du. Usaintzeko esan didazue. Zeko gorrala. Patata... Baliteke. Ega luzea eta salda, goxoa. Patata bakarrik kendute beste dana ondo dau. Bai. Esan dugu, bueno, zikeren saltza ondo bada. Posibilitatea gure gorputzan sartu direz. Javi, bi platerak probatuta, zoze argi da kasu? Bai, ez esan nuke. Irabazteko aukera daukagula uste dut, Bai, baina urduritasun nahian nauka, onaino. Irabazi behar dugu, betiko bai, aurik dana ona dekie. Eurik bosta sola, irabaztera. Lehiakideak, orain bai, heldu da talde, bikote, irabazle argitzeko momentua. Gaurko programaren sukaldari azkar eta trebenaren saria jasoko duen taldea da...
talde... Urdina Zorizionak! Irune Leire Zorizionak zegoezarie. Gastronomak saioko lehenengo irabaziak. Zoriona, bikote. Aupa erratia da, eta aupa dime! Eta igorre. Igorre. Platereakin. Asmatu zuen lehenik eta behin. Egaluzea txitxarroaren arteko, bueno, kontu horri alde batera utzita, gainontzeko osagai guztiak aukeratu beharrezkoak ziren, hortaz, marmitakoa ongi prestatua dago, patataren kontuarekin bi taldeak ibilizarete komeritan, beraz, zorionak bikote. Zorizionak neska, lan adarra. Merezi dute. Ni pipa pasau dut hemen. Bai, osea, kristongo esperientzia Oso izan da. esperientzia ona izan da. Denetarik egin dugu. Abestu egin dugu, dantzatu egin dugu, kozinatu egin dugu. 10. 10 bat, bai, mis diez ez. Neskak, hemen dakagu zeuen sobria, luxuzko sarisa zeuentzako, Zorizionak bikotelan nedarra. Egin duzue, Michelin izarduneko jatetxe baten afarisa, eta 5 izarretako hotelian egolan dizan, beraz. Ez gara inoiz egon, ez 5 izarreko hotel batian, ez estrella Michelineko gure lehenengo aldia jatetxe. izango da bietan. Ta dana oin de golpe, merezi dugun bezala. Vaya lujito. Lujazo. Eta txekuak gogoratu, seguntzako, sari guztien gainetik eta lapiko guztien azpitik. Gozamenez, kozinatu. Eskerrik asko familia, segi ondo, agur. Bueno, niri musurik ez? Eta Bai,